Kaixo nenas, amodire entrena igotzeko prest? Gogoratu, hemen bostan puntuale marranaz. Gogotxo etorri, Amodioaren trenean igotzeko irrikitan kariz, gero arte. Amodioaren trenean igotzeko irrikitan kariz, gero arte. Baby, I wanna keep my reputation. Yes, dena prest. Sensation. Apa, Ondo portatu eneskak momentu iritsi da. joko az dadila. Que se vienen cositas. Boogie. I need a certain song. I can boogie, boogie, boogie all night long. Bueno, atzo nora norpegi ikusi zenuten, osea, fue el momento del año. A ber, hau broma da, ez da. Broma izan behar da. Oso bordea zara, baina badakitu gustuko nauzula. Bai, me encantas.